Daukagu sistema bat, energia ezin dozu bota. Igual izango da edadea gaitik, edo ez dakiz gaitik izango da. Baina gauza bat, lurretik altxatzea goraino, eta gero bajatzea barriro, eta gero beste berriro gora eratea. Sekulako esfuertzua. Oso hori da. Eta orduan... Orduan ja badeko gu pilo bat abesti horrela, eta irretzen zen, nahiago, abesti berriak egiterakoan, hasia puntu nahiko potente, eta hor mantentzea, eta nahi badugu zer alderatzea, baina ez hainbeste. Dekogula pilo bat abesti, azten garela infernutik eta bukatzen gara gora. Euskadi Gazteak antolatutako 7. maketa lehiaketak badu irabazlea. Eta behar bezala ospatzeko, hilaren 20ko kontzertu mundiala prestatu dugu Bilboko Kafea Antzokian. Hantxe izango dira Zea Maiz, aurteko lehiaketa irabazi duen talde bilbotarra, eta China Drums, Britaniar ospetsuak. Zegoen edo beste nahiak edo desioak eta egiten genuen ensaioak argia itxalita eta improvisazio asko. Justo genuen kanpio bat denbora orduan eta behar zana zan jo, gero eta hobeto egiteko. Orduan pilo bat sesio eta ordu lokal barruan, Orduan horrezegatik irteten ziren abestiak olakoa. Ointxe ideia sartzen da lokalean, eta ez dugu behar hainbeste jo eta ez dakit, etxan doztiaz, ikusten da movida nondik doan, eta orduan, venga, pinpan, eta izan leike justo arratsalde batean abesti bat osatzea. Eta orain dela 10 urte, igual, 2 hilabete edo 3 hilabete. Baina ikusitakoa da. Ez dago remediorik, hori ezin dozu aldatu. Orduan, kontatu ikusten dozuna, baina puntu positibo batekin, edo puntu edo normaltasunarekin. Ez dakitzen den esplikat. Zeruan itzatzirik dauden, sexuak eta ferenkiago, horreia mokoekin larruak ezea, airearekin horretu, toma bakarra, eta lehenago soinu ona biltzea, eta soinu hartatik toma bat itea, eta ikusten genuen gauzak argiago ikusten zera. Ezpa bere azten zara gero goztia bajoa ez da entzuten, eta hau ez da entzuten, eta ez dakizer, eta diskonetan, adibidez bajoa uste dut entzuten dala purbete zabal hau eta osorik, eta hotza ekentzen baduzu gauzatxu batzuk, igual geratzen da purbete bilusik, baina beste aldetik bilusik izatea emoten dago purbete zentzutasuna edo argitasuna edo ez dakit. Saiatzen ginen arregloak egiten gitarrekin edo olako gauzekin. Oraingoan saiatu gara adibidez piano bat edo beste instrumento bat edo beste soinu ezberdina bat, osea, pixka bat zabalago egiteko edo hola. Zigarro baten ketan itoten zaiatzen naiz. Tabanoa zure barnera zure, egiaren harimara zure, bihotzaren parera eta tabanoa nire, bizitzaren amaierara zugar itotzea. Zure garretan itotzearen beldurrez itxasoa, zure parete zuria porto nahi ez maitatzen gerrotatzen zaitu, zu zara itxasoa.
zure gintasun